Gure interesak dira jendearen interesak eta jende horren interesak babestuko dugu Madrilen. Eta zentzu horretan aldarrikatu nahi dugu Ezker Subiranistarik daukagu papera Madrilen. Ezinbestekoak izango gara gobernu aurrerakoi bat egiteko. Eta ezinbestekoak gara eta izango gara baita ere gobernu horretan benetako politikak publikak aurrerakoiak eta ausartak aurrera eramateko. Eta argi utzi behar dugu baita ere orain arte izan garela nafartarren ahots anitza, aurrerakoia, feminista eta ezkertiarra eta aurrerakoia izan garela Madrilen eta hortan jarraitu nahi dugu hurrengo 4 urte hauetan ere. Beraz, berme bakarra izango gara ahots hori Madrilen egoteko. Hain zuzen, batzuek nahi dute gure ahotsa isilarazi. Eta hortik dator baita ere, gaurko geneukan ekitaldiaren debekua. Ikusten dugu gure ahotsa isilarazi nahi dutela, eta baita ere esaten dugu eskuindarrak giro nahastuta sortu nahi duela eta tensionatu nahi duela eta guk horren aurrean argi nahi dugu, argi erakusten dugu eta argi esaten dugu lasaitasun mezua helarazten dugula, baita ere esaten diogula jendeari Sanferminetaz gozatzera, disfrutatzera eta baita ere esaten dugu Euskal Herria Bilduren mezuak noski zabaldu behar dela eta noski uztailaren 23rako Euskal Herria Bilduri bozka eman behar zaiola.